Kaixan txintxitu bezaleak. Azkenengo bideoan gure arkatzak edo boligrafoak sartzeko erabiliko dugun alternatiba bat aurkeztuko dizugu. Eskulana itxeko, kola zurixa, sokia eta komunikoko papela antzugu erabiliko dugu. Hasteko, sokaren alde batean kola jarriko diogu eta tuboa inguratzen joango gara. Behin dana inguratu dugula, sokia badako sobran moztu egingo dugu eta galditzen jakun soka zati hori roiora pegoko dugu barriro be. Behin tuboa inguratuta daukagunean, apaindu egingo dugu. Adibidez nik, sokarirekin berakin buelta gehiago eman da apaindu dut. Baina... Eta nik oin koloretako makiltsuak ipinitza apainduko dut.
Oin dekoratu eta maitxuta nahi duguna sartuko dut barruan.